etorri dan hori, hemen Wichita kontrolien, bakizu honetan egunetan, hemen geure itxuki irratian, geuri eta zeuena dan irrati honetan, gabiltzela balorien imitzen, herrize gaitxik eta geure postasune gaitxik behitzen dagoen taldiek parte hartu, bai kaletik, euren musike zaiukaz eta euren postasunegaz. Gaur daku geugaz, Kankinkabara taldie, deurek etorri ez, Antero jauna, Asier Ormaza eta Elena Amezuabe etorri de. Kaixo kuadrilla, zelan zauzie? Ederto, kaixo. Bai, eskerrik asko itxukire etortik gaitxik. Azkanien kostaten dagoenek eskiara txukizetiz, ta? Bai, hablanta. Eskerrik asko zeuri inbitita gaitxik. Bai, nirentzako placer bada, Azkanien balorien iminbide, herrize gaitxik eta geure etxaitetan itzen zuien ez daki zemat ordu, ez dugu honik, ez dugu sartu zemat ordu eta itzen zuien lehenago Anterogaz zungo gara, zelan sortu zan taldie, noiz, eta zeintzu diez beharri zenetik etorri zitzaizuen giltzarrizek zuen elkartie sortzeko. Konta purtsuet, Antero. Bai, behitu, lehenago, egon gari zen batzuk, ni universidadien, eta beste batzuk biharrien eta horrela, lehenautik egon gari zenak urte pare bat herriko lagunako jentiegaz, batzuk inmetan, ni sarrotzu haue. Eta hori entzandaniko baldatu, herriko lagunak, joan gari zen, zelan da, musik eskolara, txistu apurbet ikasten. Bilbon hori? Ez, Bermioko musika eskolara txistu apurbet ikasten. Seguk jakin zu bakarrik, lau pasakaile, Bermion zote zan gendunak, zapato guztizetan, domeika guztizetan, esateko goizien. Bai. Eta, guk hori guzan duen, zuen eskolara, persona batzuk, nagusizek, eskolara, Bermioko eskolara zuen, eta txistu apurbek izau ikasi, bai birilketa gizau, eta baita txistu komplikauek, bai harin-harinek eta bai jotak eta horrela, guk orduen ez dugun jakin horrezoten, eta bolan bazu ginen eskolara. Eta gero eskolan, batun ginen, behitu hemen dagona bat Asier, beste bat Ramon, beste bat Neu, eta gero gure zuzendarize, gure irakatzelia pasan Iban, eta totala bile. Eta arek esan da, zetan ez zuek grupoa sortzen eta hori. Eta, guk apurbe bakarek jakin duen, eta orduan, hasi ginen, abotzak egiten, abosbi, orduan ez abosbi bakarrik. Eta, sortu gendun, haue, lehenauko gauzien nagoen esaten, zelan sortu gendun, esango zan, 2008 da horrela. Hasi ginen, geuk musika ikasten. Zeu zemat urtegaz, parkatu? Nahi goratzen, baina berrogeta urtiek, berrogei hortik esango zen ez dakit. Inoiz ez da berandu, ez da? Ez. Gero ganera, biarritzen gendunek eta napagat esan duen, bai gaztieri eta besteri eskolan ibiltzen den guztizeri, bai kafiek eta bai bestie, beti, ala. Claro. Sortu gendun hori grupo bat, honek Ibanek esan da, eta Iban esan da lehengoku eta beran erakusketa guztizek eta gula urok esan dutenak bai Neu, Asier eta Ramon, eta egun baten, lehenoko bidar urten gendun, 2008 zen, herriko jai baten, eta, zelan, pentsa gendun gero, ez da bakarrik geugan egoti eta grupu esortzi, lehena emipetzagu izena eta horrelako doze. Eta izena, neuri ganera okurru dazten imitzi izena Kankinkabara. Zer Kankinkabara, eskenik etzien entzun da askotan, Kankinkabara erala, geusek molda barik edo horrela imitzen dizen geusek. Eta guk molda gitzi, guk bakarrik usan du farrak eta horrelako geusek, eta molda gitzi gazi bilgara. Eta izena, beste anari guzta, eta eskolako hori be guzta. Musikaldetik Kankinkabara ze politze, eta gure intentzinu bakarrik esan da hori.
gugaz eskonta abilik esati ezin dugu, Izena total eleganti dako zu. Bai. Kankinkabara, Bai. nik hauntxek zeuek etorri baino harin esan dut. Izenana galdetu mitxati ez, neuribe bai amak esan dozt, noiz, kuartu dako zu kankinkabara. Hori da. Atxeko zaurre edo... Bai, molda barik, ero dako zu, bai, nopa etxien askotaren txunte, kankinkabara da, baitu, hemengo txago izena kankinkabara, bueno, dana konforme. Etorri datxuie moldi edo... Bueno, gaurlas egiten zuie. Aprobetik gau, guri badakizu, molda egitzi, bermiotan moduen, Txutxutiek aletik eta total onditzen zuie. Bueno, hori bai. Katalogu, desde luego, harrek lau kantatatik inzui aurrera. Bai, asko aurrera, gero ikusten zu bakoitzari, eta bueno, hori bakoitzak batzutan erdikan ginkabara gabitz. Bueno, eta gero, 2010-en, horrek estatutuk egin gendun dira, firme estatutuek, eta batun, gure kuadrileko batzuk bizatezan gendun atabalero bat, bueno, kuadrileko bat, Iñaki Astui, batzo, ezaretorko atabala zuten, venga, bai, eta esan jakin ez, klaro. Eta abetorzan eskolara hasi izan eskolako perkusioniste maizugaz, eta ikasi izan dagoen, atabala eta orain total politxo zoten dago. Gero beste bat bokin gendun kuadrileku, farri zoten dagoena, Jose Mari Uriarte, farri zoten dagoen, eta barrure. Eta bueno, horrek esan ginen, grupo moduen kalera eta urdeten gendunak bai Gabonatan, bai Andramaizetan, San Roque, eta en fin, negotezan jai guztizetan. Horiz da zelan sortu zen. Baina, guk egin genduniko grupu, asmo bat euki gendun. Ez lehenengoko asmo guk ikastie, sino txistue Bermion berriztutie. Lehen hautik egon San Doteleslen herriko lagunak, gero akabain zan, gero geratzen zan bakarrik lau txistulari, eta horre txistulari guain asko bila hauek, eukizuten meizo egia, eta poli bai. Eta bueno, horrek, Poli Larrinaga eta Jose Antonio Egia. Eta horrek, erakutsitze asko, edo bueno, euren alakuek eta eurek aitzik, Bermion ganera, joten zuten Bermioko udaletxigaz, poligaz batera. Baina, haren atzetik ez egon inok, eta eurek ez dago jokin inoz asmorik, eskola bat eitzie, edo jente gaztieri, eta hori. Eta guk, eskola nogon gari zeniko, eta hor grupu sortuk eran, gure lehenengoko asmue, esan da, esan dutela lehen, musikie, ez bakarri musikie, zeno txistue, zabaldu eta berriztu. Eta mantendu. Eta esate dakola, ez bakarrik dakizenak, zeno ez dakizenak gaztie, dakizenak, da edade guzti duzetarako. Baina sobretodo gaztientzako. Eta, jake eskolan gau zen, musik eskolan, Bermeoko musiko eskolan, musik eskola izate dakola, hori funtzinu egiten dauena. Eta gu bakarrik izango gara, han ikasten dauena, kalien praktiketeko grupo bat, handik kalien praktike, eta holan segirku daue denporazko, eta esan doteles, disfruten gunga behitzistu. Eta holan, segirku daue aurrera. Hori esan da gure asmue, eta orain dino hori da gure benetako asmue. Antero ez preocupe, hemen itxukitik ingo etxizo bat, bai gaztiek, zega azkanin esan zu zabaldu, mantendu eta irakatsi. Hori da... Bai eskolatik, Bai, Gudauenak eskola baripe bat orteako lagureine, baina gure alaku da egoti dako la nukleo bat eskolan, Bermeoko eskolan, txistue dakona oinarri bezala eskoliek. Gaur egun badau, ez da? Bueno, badau eta ez da horren beste, Badau aukerie, bai ez da horren beste jente. Ez da neure ustez, ez da gitz, beste batzuk besteko, pentsako dugu, baina nik esate dakola, batxistu da Euskal Herriko instrumentorik importantiena, eta pentsatzen ez da lemoten hori balora. Errazoi dako zuzen, nik orain hemen gabiltze Bermeoko artxibuen apurtxu bete VHS-ik eta ikusten, eta uste dut jentik ez dakire, nien namora nintzen poligaz. Poli ikusi izan duten nien haulako bidizo zarbatxutan esan duten, hau ze kapazidade eta ze
zelako txistulari handize esan dan hau gizona, ez da? Bai. Da, bueno, nik uste dute jentik entzuten dauenien, eta zeuek betalde modure itzen zuien lanagaz, jentia animeko dala, harin badan berandu hau be, da lortuko zuiela hori. Bai, bitu guk, lela basekari zen, lau, gero esan do beste bigiz hau, 6. Eta orain, adiza, amazazpirarte dolan. Baina, danak uste hote garizela, edadekuek dauz gazteren bat, lau edo gazte dauz, eskolatik, besti eskolara juten diz, baina dinonik txistue hartu bidela gogorrau eta musikaldetik gogorrau, guk disfruteten bakarri duten gara, baina igual, profesio bat telez edo, Vale, horremetik itxukirratitik itzen du deialdize, kankinkabara taldekuen partez, mesedez, entzun instrumento hau, oso politxe da, oso euskaldune, oso geurie, eta merezi dauela. Bai. Oso ondo, bueno, aurrera inguia, zelan manejaten zari zeuek talde modure, etxuti galdetu, ez dakiz emazarien gitxu gora bera? Bai, horren garia amazazpiren bat. Amazazpi esan zu, amazazpi totalien. Bai. Vale. Eta bakarrik daganera, orain joten dugu, ez bakarrik txistu bigaz, lehenengo guta bigarrena, sino silbotigaz bebai, gero beste txistu bajo bat bebai. Atabala, eta bai, nano izipen bebai farri helena zuten dau. Da kanpotik etorten dazku metalen batzutan, eta bar. Bai, hori dana meritue, dana horrek organizeteko da Iban Ibarretxe, gure jefi izaten. Bera da musikologu edo zuzendarize? Bai, zuzendarize, eta bera barik, usteote grupuek, ez dakitza asko galduko zan dago. Eta elkarte modure, bebai zelan organizeten zari ez, ensaiuek edo... Bai, ensaiuk egiten dugu eskolan, musika eskolan, baina esan dute lehen, ganera ensaiuk egiten dugu Iban Ibarretxegaz. Garo, han dagoz modobi ikasteko bat banabanaka esatilez, meizo bategaz, eta gero grupo moduen. Eta, bueno, batzuk dauz grupo moduen, gure elkarteko grupo moduen bakarrik, eta beste batzuk dauz eskolan eta gero grupo moduen. Bizetan, ez dala de balde. Gukara buzeniko ikasten eta hori, bagaten du bai kankinkabarako kantuk ikasteko, eta gero bai bakoitzak izau progresateko individualki. Bera Iban Ibarretxe da, 2008 itzen dauen lan hori, ez da? Bai, lelautik egon zan, lelautik dau, ez dakiz hori bortitan dauia beran plaza hartunde Bermion, irabaz izan dauen txistu plaza Bermioko eskolan, eta bueno, handita, bai. Bueno, ametik be bai, horizonak, Iban eri itzen dauen lanagaitxik. Bale, Asierregaz guezi, Asier, zelan ikusten zuzuk motivazio eta lankidetza aldetik, antero, ondo esan dauen moduen, zein da zuen txako garrantzitsuena motivazio aldetik, eta ze balore edo jarrera da giltzarrizkue zuen eta aldintxako? Antero, kontadagoa purtsu bete zer dan, ez? Elburue txistue zabaldutie, gaztiek atratie, eta hortik gabiltz, gero geuk personalmente bakotxak, zeuke oberantz egin. Ikasi txistu zoten, afinazioe, eta hori dana. Gutalde barruen errezdakuan tolati ez, eskola baten gabiltz, musika eskola baten gabiltz, orduen daku maizue, klasitaku bakotza beranak, eta gero talde modure bebai daku klasiek, eta orduen hor errez organizeten gara. Gero bakotza, ze tipo musike edo zer hori, asko emotentzago importantzize, Bermioko kompositorak edo ondizenak, Jose Antonio Egia, musika eskolari motentzu izena. Orduan, Jose Antonio Egian partiturek, goitzi bera dakigu, edo ikasten gauz, edo behituten du. Gero, Jose Franco Ribate, Jose Antonio Ereutkin, bardin, Timoteo Urrengotxea, Gregorio Solabarreta, da gero, klaro, Larrin Nagartarrak, Poli, Aitxe, da guztizek, anaize guztizek. Horretik, bueno, hori da gure musika oinarriz, da gero hortik aparte, asko begeizo, jarukidik eten gara, bakotxak egiten dau proposamenak, tipo musike, dau bestie, eta gero danan hartin ikusten du zer gudun jo, edo zer ez duen jo.
Ekitaldi aldetik, bueno, esan zuentzako garrantzitsuena azkanei musiki eta horrek esan zuen artista handiz. Bai, kompositorak. Zenbat ekitaldi okitzen zuie urtin zehar? Da urteten zuie Bermiotik kanpora bebai, nondik ibiltzen zari? Bai, guk itzen du urtero bat, ekitalde bat edo bi landuten du Bermion itzeko. Apurtzu bet, berronka bat ikasin biduna, edo lakoren musikoren bat, edo tema bat, eta horritzen du lantu. Daku, urtero ekardu jentie beste musiko batzukaz, Mantxoa eta Pello, Isabel Ramuniza, Tximino Gazbezo du, Leire Gotxi, eta horre temak intzu. Gero urte baten beba egin zu psikodeliken buruz. Tadun psikodelikeko kartelak, intzun berreskuratu kartelak, eta hanko musiki, zoten. Barkatu, zenik 44 urteako, psikodeli dinozu, Bermioko psikodelia. Atxinako ez, Bermioko ez, ez da psikodelik bakarritan munduen. Horrein jaztau. Horrein jaztau, ez, Bermion... Apatikuebi, no? Batikueba, ez da esan batikuebi. Ez hau esan zen, goizen, kasi nuen. Ez, hori izan da askatasun bidean. Psikodeli izan askatasun bidean? Ez totalez ez etu. Uitzi galdute zeuz espada psikodeliz, Ez daiz non kokatuten dan bera leku bez. Bermion pregunte personak dadidako eginak agaz da... Entzundo eta txineko psikodelin, ez dakiz non kokatuten. Igual erdi sortute zeuzeutik, Bai, Laro eta batekunen. Igual etxetaman ezetu diz edo, etxetaman seguru. Seguru hortik bildizela, Bai, non zan bera leku, Mauro darrek. Hori, orain izar pentsaten dota la tabernile. Aurtik leku gitxikora bera aurre esan zen. Vale. Neupe ez dut ezetu, Konfunditu nahi, azkanien ni pentsatot, zala batikueban. Ez, psikodeli Bermioko izan da... Bakitz, Nautilus, zala... Ez, hori baina asko bez gehiago. Harina guzu zen, harina. Temporan. Vale. Irurok eta mila bedatzen da, irurok eta... Jointzu makine, temporazko makine bat elezin du, atxez. Bai, eta hori erronka handiz esan da guretzako horre musiki, zo txistukaz da, bueno. Bai, desafio kitzen zuiez, azkaini Leire Goitxe izan zu, Tximino, eta horrek, desafio... Bai, desafio tiz guretzako. Da, landuin bide, musiki egin bide txistuntzako imini, arregluek egin, ikasi, jo, eta gitzik gora bera, ondo geratzi. Azkanin bidi da politxe, ez da? Bai. Gero gu suerti daku, ze talde barruen, daku lutier bat. Bai, esan zu hori, konta bezala. Eta, bueno, taldin daku lutier bat, txistue da instrumento bat, bai. Ez da txola emon garrantzi handirik, bai txistu zo, bai danak ez dauz afin eta bardin, konstruktorre bakotxa finazio batako, eta gero txistu danak txoten deguineko batera, baino gehiago, horre azten dizara zurk. Orduen Bilboko konservatoizotik hasi zin estudizo batzuk itzen, eta lortuten txistu bete asko behobie perfekzionaten txistu. Eta hau gureki die, hortaltin non zan, eta berak segidu dau horre txistu itzen. Orduen, orain arte esan ditzarena, txistu lehela bazizin pisa bate, gero pisa bikuek, orain jadiz hiru pisakuek, tronko koniko, barrote, bueno. Haitxetu gure basune izena, eskolan eskerrak emongo txagu. Bai, Iñaki, eta gure lankidile. Iñaki Imatx, eta bera da lutierra, eta txistue, banze handi betin jau eureri esker, eta orain Iñaki, horre txistu pitxe. Orduan gur talde modure, motibo bat ondo geratziko afinazioen, txistu guztizek ondo zoten da. Otie. Aparte de txistue, silbotie, txistu bajue, eta bueno, aurre gabiltz, eta egunen baten besteren bat burtengo da, beste gauzaren bat burtengo. Inbiteko txagu egun batenia kontateko, bera, lutierren asuntuek zeuri asko interesaten dozten. Eso. Eleran, barri gauza hortik entzuten, bebai. Ez da gure asko parte hartu. Ez. Baina, bentxeta, akabateko, kontako zu apurtxu zuen elkarteko etorkizune, no? Zer dako zuen pentsata edo zindan zuen asmu etorkizunerantz, eta andramaizetan segunetan ongo zarien. Arratsaldeon. Balena anterok esan dagoen moduen,
etorkizune esango lekide, hori, gaztiek txistu ezotera animatzie, bai horretarako beti bizangu, bai musika eskola eta bai udaletxeen babesa. Bai. Eta ekitaldizeko gehiago bultzatutie, eta hori apurbete txistue herri zen, herri mailan eta bai herritzi kanpo gehiago bultzatutie. Eta Andramaizetako egunek. Andramaizetan, okintzulezia udien zier ekitaldi batzuk, Andramaizetan egongo gara iraiak 8 zen, udaletxi gauz batera, zungo gara Goiko plazatik Almikera, eta bertan engu ekitaldi txiki beta elkartasuna gauz batera. Zeu epe sortzizen, sortzizen konzentraten dieste talde asko. Sortzize politxe esango da. Ze esan dozkuie beste batzuk bai sortzizen eitzen dala... Bai, zerraldoi epe juten diez Almikera. Zuek Almikene zari ongo? Bai. Bai? Bai. Vale. Ingu kale jiri Goiko plazatik Almikera, eta gero bertan izango. Naiz eta kartelan eskaran agertu. Auri, esan auri. Bai, esan. Ze ikusi du, justo etorri hortuko Almikeko zaizetako kartela, eta, bertan eskara agertuten, bai, hori nahikotan pasaten dazku. Aurten, pasan urtien, eta, jakin da bizien, alkartasunarik geuzoko txakule. Vale. Kartelak zeu ekintzen zuie? Ez, hori suposatzen dut, Almikeko zaizetako elkartiken gozauela. Bai, bako zuie eredurik edo lan hortik beste urte bat txutakuek edo bako zuie? Hemen momentu honetan ez, bai, betiko komentaizu egokitzen du. Vale, geukingu patrozine jankin kamara taldi. Geukingu kartel txiki betxakitzeko segunetan eta noiz ongo zarien. Izen politxe esan zudala, bai, antxak da idazteko. Bai. Azkanien bakizu kartelak az da ze pasaten da. Bai. Beti berandu, gero... Bai, kartela ben nono behitu bidaguia ondo badauz. Bai, irulauek behituten da. Ikusten da, bentxete diseinatzaileek beti partekatuten daue kartelak. Da diruen mitzen daguna, behitu bileki dago. Bai, aurkeratu notatxue, bai. Ez dauz enfadata, bai, kartelak agertu inbide mundu dana parte hartuten dagoena. Ze pelikulen, nire oso fanan nahi pelikuletako kredituna taulan be bai, ze azkarin pelikuli ikusten zu, bai, akabaten danien, pilo bat fastizeten doz telebizinun kentuten dagoenien horrek kreditu. Ze importanti da, norkin zauen zer. Huitzik gauzetxuk geratu da zizan. Esan, hemen... Bitu, aparte de horrek gauzek esan dutenak egiten duna, psikodelikue eta bestit, eta horre danak. Bai. Gero, beba egiten du, geure ikerketak, geure investigazioek. Eta etor dazkun, zela nauntzek, aspaldi egon zan, txistulari bete busturin itxue. Eta, izan beran zazoien, eta lobe batek, ez da izer, partituretako tamen atxitzenak, eta ez da izer, atxistu eta alda. Pasadozkun, behitu, behitu duen, itxu esan, eta partiture, puntukaz. Braille. Da, taldeko batek, Jonek, esan zau, neuk asko nahi, tal, braille apurtzu beti ikasten, apurtzu beti ingot, eta notak esango dizarreza, braille pentsaten dut izela 6 punto, eta honek sortzi. Esan braille, askanien abreu dala. Ikasi zauen abreu, abreu antzada metodo bat zarraue braille baino, eta inzagoen ikerketak, horrek partiture pasa notatara, eta hori be bai, aur dakula, atadu Julian Borda esan zan bera, txistularize, eta haren partiture pe atara du, busturin erunduz, aur daku. Gaur egun interpretaten zui ez da? Bai, kantaren bat, hori rekamaran daku ondino atateko beste modu batera politxago edo konzertotxua berana, edo hor daku bai? Bai horre lana pehitzen dula. Eta gero daku beste bat, gauze kuriosu bai, persona bat, Francisco José López Salgueiro, eta bantza, zan Bermion jaizo zan, gaitxe edo zan otaizu edo lako zozer, jaizo zan Bermion, eta gero ameti bigarra dala edo junzien, eta gero bera Argentinara emigre zauen, eta Argentinan bera esatez abogau esan da, pianistie, kompositorie, eta hori. Eta, beran famatxu ekin jau, komposizioek, eta hori, hil zan hau bai Francisco José, eta antza papelatan beti torda, jaizo dala Bernedon.
Eta gure taldeko batek, internetetik ez da izerta, hau eta Bermedo, tal, hau ez da Bermedo, hau da Bermeo. Eta zailo dala Bermeo. Eta iminzian kontaktu neurekaz, eta orduen, hori investigazio gaur dakutak topadu, partitureko kintzagoena, Bermeoko izenakaz, Izaro, Galerna, eta horredanak. Eta gane egon zan ikasten bebai, Jos Antonio Erauzkinegaz, hori izan zen musiko bat onzana Bermeon, eta zana ona, eta bueno, eta hori gauze bat hor dakuna hor partiturek, inbidu moldaketak itxisture, eta horrek gauze guztiz, eta Azkanien, gauri astu duztizat. CSI kankinkabara be, bai. Bai, investigazio dako. Ze, azkanien, apurtxu bet pentsata, okintze konduten Bermio esan dela Bizkaiko buru, eta okintzun erentzizegaz bai arrantzan edo harinau, claro, horrengo zaldi zen pilo bat txistulari... Musikalmente Bermioko ontare handize dako, Bai, estaz. Bai, ez bakarrik txistu, musikuna total handize. Hainbat esparrutan, bai, musikuna, konkreto, asko dau pentsaten duna baino gehiago. Atxineko ginu atletina, Bermiotar batena zan, hori gaztu itzen dazku beti. Nire astu da, ze hantxo getzera nahi. Abitu. Ze nahi ni atletizalia, irabaztiako la bestotik, uste futbola guet esan, betat hori asko gustatzen da. Bai, himno zarra, erana esan zan da, penizan da barri betin zauila letrial izan zoik kanbize, bai, hignue beraz egidu, bai, bueno, kanbizin izan. Osa, manten duten da hignue da Bermiotar batekin. Ez, zarra. Zarra da, inzaguena Bermiotarrak, eta gero euskera tukeran, egin zauen musiki be, moldatu eta musiki betan biz. Jo, pilo bat, gogu etordaz tentsuteko zarra. Bueno, erreztako zu, YouTube, eta zauzen lekuen erreztako zu. Vale. Timoteo urrekotxea. Timoteo, vale, perfecto, grabata dakulez elkarrizketie. Vale, bikote, barini askaningoko galdera egingo, ez dakizu zelan eskertu den txutien etortie, egingo txutiena da pregunte oso pertsonala, bai danare gabiltze zitzen, azkanien gu bai zeuen talde modure, bai pertsonak be gutuz ezetu, eta zer dan garrantzitsue zuentzako musikari eta pertsona bezala. Orduen hasiko gara... Elena gaz hasiko gara. Daulan, ez txagu imiko nerviosa gero. Elena, amezua, zurentzako zer da zoriontasune? Habe... Bai. Egiz esan ez daitz zelan erantzun horreri, Bai, askanien ipentzaten dut, zukaitzen zuzen gauzek gustora eta inori kalterik egin barik eta zure barnie lasai badakozun, orduen alizengo zarela zoriontzue izen. Edo sentidu, denpora gitxotxi okitzeko oso ondo bota zu, Bueno. Asiero Armaza, zurentzako zer da zoriontasune? Niretzako txizu joten dauteneko, eta ez dut desafinet. Nota danak afinet urteten dauzteneko. Abile zer da humorroi eba. Antero jauna, zurentzako zer da zoriontasune, aparte de gaztieri arrime, hau irurentzako, txistu ezoten eta mantenduten geure euskal kultura hau. Zer da zurentzako zoriontasune? Nahueleko guztizetan disfruteti, bai biharrien, bai etxien, bai txistu zoten, eta dana, disfruteten banaben, zoriontzuna, da listo. Oso ondo, bale? Da horrein bakizuie gure elkarrizketak akabateko, kanta bategaz akabaten du, nik Tidal edo Spotify erabiltzen dut, bai gaur iruzarielez, inguna da, harri horriar, edo piedra papel o tijera, lela deskartateko ingu Asier eta Elenan artien. Nik ez dakote idearik. Ez dako idearik? Autodeskarta guzu, zeure burue? Bai. Vale, venga, perfecto. Barduen Elena mezuak itxida hau Asier eta Antero jaunak aukeratuti. Venga, zeue bizok egin. Antero, bakizu ez da, piedra papel tijera, huerreza da, ez? Arrize, papela edo hartazizek edo guraiziek, iruretariko batatara neukontaten dutenien. Ia, irutiko bienara, Bat, bi, iru. Vale, empate, ostabe. Bat, bi, iru. Hauntxek, erabazi dago Asierrek. Irutiko bienena da, ostabe. Bat, bi, iru. Empate, bat, bi, iru. Hauntxe, zuzi, 1-1, bat, empate. Eta desempate bide, ostabe, Bat, bi, iru. Empate, honek, ikusten di, talde moduretor dizela, oso sinkronizeta dauz. Bat, bi, iru. Hau hartaziz da, ez da, irabazi dago Antero, jaunak. Venga, bota,
artista, interprete, boda kantaren bate, noren kantiga sakabaku elkarrizketa politxau. Nik esan bitxuta besti behar. Anterok irabazi dau. Antero, Antero. Antero. Jode, horretarako irabazi donik. Claro, zaukela egiteko kanti ez, eure gustoku, Tranquil, pentsa tranquil. Bueno, anterok pentsaten dauen artien, nik gauzatxu egu dut esan, Bota, Elena. ez, bakarrik, tonteritxu eta. Gaztiek, zabal hartzuteko gure deialdiz, gudagoenak urretuteko taldera. Zerrin bidau? Musika eskolara. Edo musika eskolara jo, eta, da bertan, idazkariz egaz berba egin, edo estantzin gutariko edo nogaz kontaktuen imini, eta, gogu badakon, pues, buke inori etzagu sarratuten aterik. Oso, ondo. Eta, lania gitxike, taldie gehitzuten bagu zen, eta gaztiek animeten badi zen. Politxo. Ze, momentu honetan gazte gitxi dakuz, eta, Zea dizabiltzito baten? Ez, 16, 18 aurrera? Eskolatik, sortzitzi gora. Sortzitzi gora? Bai, eske juteako zel eskolara ikasten eta gero... sortxiku kondeino zintzabie, bai. Bueno, bai, egot esan... Bai, bertan egon da gero badu ez, orain dakuz gaztien taldien, sartxuenak 15 urte dako je. Vale, 15 aurrera. Da, ia horrek hasten badi zen gitxik etorten, eta... Claro, eurentzako musika batzuk aspergarritxuek esaten diez, bai, gero bailan duten duze, musike modernuek, ibanek batxisturako eta beste instrumento batzutarako moldatuten dauzenak. Bueno, eta azkanien bai, bermioko hainbat musikari modernu kasu bai, eta kankin kabare ikerketak badauz, CSI hor, nik uste totale dakargarriz edala zuen taldie. Bai, eta beste guze bat, grupo moduen, bai garela, Urdaibai guztiko grupo bat, daku Gernikarrak, Busturikuek, geu, en fin. Ez da bakarrik Bermiotarrak, Mundekarra. Eta Mundekarra, bueno, Elena guretzako Bermiotarra. Azkanik etxeranz botaten zu, Bueno, hau mundu osun entzuten da, osake, orain eskauze FM gaitxi bakarrik limiteta, orduen ingu deialdi zabala. Ez hori, inok interesa badakon, ez geratuti beran etzien, vamos. Vale, junbide musika eskolara, zeuek askontantuen imini, eta itxukirratia beba imitzen du zeuen disposiziora, hauna ditxuteko, edo botateko email bat eo zer dan, interesatuek, informazio ebile. Vale. Bai. Iantero, zebretzan die, venga. Bai, emontxu aztize, kantie... Bueno, gutik Salvadorren eriotza, eta... Salvadorren... Andragiun. Xavier Letena. Bai. Pim, bingo! Ze hondi ez bai. Honek... Josepa Kale-Kale. Josepa Kale-Kale kukondi ez. Edu, abantza. Kanta bardine aukeratu dau. Ez da pasaten ezer, Imi ninguta. Alzube bai enbini atletiko ignosarra. Claro. Anteron baimenagaz. Bai. Bai? Iazeran esan zu, parkatu? Imini dauri izan zuten. Atleti, kantu zarra. Bai, himno errezerki zarra, Timoteo Urrengoetxea. Igual himno lezagarriko. Atleti, errezerkia, versión, coral de Bilbao. Ez. Ez que, a ver, Spotify-en nabil, o si no, YouTubera ingot. YouTubera ingo zu, eta topako zu. YouTubera ingot, ja. Zago txubet. Atletikeko himno zarra. Ereserkia, himno del Atleti Bilbao, letra es... Himno oficial... Zuk noriz topazu atletiken, entzun zu? Bai, los 5 bilbainos, Los 5 bilbainozena da? Bai. Atleti... Erderaz esango txut. Himno del Atleti, 1950. Los 5 bilbainitos, Timoteo Urrengoetxea. Del Atleti...
YouTubeen. Timoteo Urrunkotxea. Urrunkotxea. Me dakot, preparata. Bueno, irukote, eskerrik asko Zeuri. etortik aitxik. Zeuri. Ondo pasa Andran baizetan, sorte asko zeuen taldigaz, Bai. izenak merezi dago eta izena moldabaku badan be, zeuek kriston potentik zari. Eskerrik asko. Ia gente animbete matxuien, gaztie, sobre todo, ez du izango instrumentu, aldiz etorri atabalagaz, txistugaz, gudabinagaz, ezta? Bai. Ongi etorri dizdanak. Bai. Bueno, eskerrik asko kankinkabara taldekuri, hemen ondie Santero jauna, Asier Ormaza eta Elena Mezua. Ondo segi eta eskerrik asko. Eskerrik asko. Bai, eskerrik asko. Bai. Tiene Bilbao un gran tesoro que adora y mima con gran pasión. Su club de fútbol de bella historia, lleno de gloria, 1000 veces campeón. Atleti Club de limpia tradición, ninguno más que tú lleva mejor blasón. De fútbol eres ley, te llaman el león, y la afición el rey del fútbol español. Atleti Club de limpia tradición, ninguno más que tú lleva mejor blasón. Del fútbol eres ley, te llaman el león, y la afición el rey del fútbol español. Cantemos pues los bilbaínitos a nuestro club con gran amor, para